Zuk sinistu izan duzu, bigarren aukeretan, Asier? Sinisten dut, bigarren aukeretan, bai, orain gehiago, agian lehen baino. Bai. Zergatik orain gehiago? Bueno, momentu askotan, gaixo nengoen bitartean, dena amaitzear zegoela, ez? Uste nuelako, momentu asko izan zirelako, bueno, zintzoak izan da, hil egingo nitzela. Sentitzen, edo sentitu nituenak, eta batean, Abe Fenixa bezala, ez? Ez dakit nola, baina hemen gaude, urte batzuk geroago, bizitzaz disfrutatzen, eta bai, nik uste dut posible dela, baina lan asko egin da, Ez da goza erreixa. Eta zen momentutan konturatzen zara, Asier, zure gorputzean gauzak ez zela oso ondo? 2019an hasi nintzen sekulako minarekin Sorbaldan, eta hasi nintzen, bueno, bai osakidetzatik eta bai pribatutik, traumatologo pila batetara juten, espezialista askoren gana, inorak ez zuen ezer topatzen, eta egon nintzen, urte batzuk fisioterapeutarekin, eta batean, inoiz ezer nabaritu ez zuen fisioterapeuta horrek, batean egun batean esan zian, ostras, hemen, zerbait hasi da azten. Baina, bueno, lasai, ziur, grasa kisteren bat izango dela edo, baina, juntzaitez medikura, eta erresonantzia batekin ja atzeman zidaten. Eskapulan bertan hor 14 zentimetroko koxkor bat. Gogoratzen duzu nola iritsi zen diagnostikoa? Gogoratzen naiz arratsaldeko 7 edo zirela, astean zehar. Gurasoekin joan zinen? Ez, bakarrik. Bakarrik eta pozik gainera, ze telefonoz aurreratu zidaten zerbait aurkitu zutela. Orduan esaten jo. Azkenean, ez? Azkenean hainbeste min eta gero, Azalpena. zerbait badago eta, bueno, jazta. Eta hurrengo eguneko goizeko 8 traumatologian, jende askori txanda saltatuta, urgentziaz hartu ninduten, hainbat traumatologok eta esan ziaten, hemen zerbait larria dago. Eta nik ez dut oroitzen, minbizia hitza erabili zenik. Tumorea, bai, eta beste halako hitz batzuk, baina nik enion bereziki garrantzia hundirik eman. Eta gogoan daukat noiz, gainera oso argia izan zen noiz bizi izan nuenik klik bat nire barruan eta noiz jabetu nintzen minbizia neukala. Eta hori izan zen kimioterapiako lehenengo edo bigarren sesioan batean dutxara, ez? Sartu eta ispiluan begiratu nintzen. Eta ordurako ja hilera hori zitzaidan, hasi zitzaidan aurpegia puztutzen, medikazioagatik, eskuak horiak neuzkan, eta gogoratzen naiz hor ama zegoen, nirekin logelan, atera nintzen negar batean komunetik eta esan nion. Ama, eske badirudi minbizia daukatela. Badirudi minbizia daukatela esan nion. Eta berak esan zian, eske minbizia daukazu. Eta horri zen, fisikoki ikusgarri egintzen arte, nire buruak ez zuen inondik inora onartu nahi zertzegoen hor. Niri gehiago pixatzen zidan, nire arrebak, nire amak, nire aitak, nire eriotzarekin, ez? Sufritu zezaketen hori, ni momentuan sufritzen ari nintzena baino. Orduan horrek salbatu ninduen nire akoilua hori izan zelako. Ezin dut familia, ezin dut arreba, ezin ditut lagunak hemen horrela utzi. Zen iman joa, baina hemen geratzen direnentzako zer, ez?
Ingurukoen babesa izan zen, indarra ematen zitzuna. Bai, dudari gabe. Amaitu zen beldur bat, eta hasi zen bestea. Izan zela, edo dela gaur egun ere, errekaidena, ez? Eta, bueno, aurten izan dut, beste esperientzia bat horrekin. Uste zuten medikuek, errekaida bat izan nuela, gibelean koskor bat aurkitu zidatelako, eta azkenean etzen izan egunen sarkomaren, bueno, birgaratze bat, baizik eta beste minbizia bat, linfoma bat. Pasa duzun guztia pasata, noiz esango zenuke, lehen esan duzu, argi izpi batzuk ikusten dituen, krimio eta kimio artean, hasier izatera itzultzen nintzenean. Baina noiz esate duzu, hemendik irtengo gara, noiz ikuste duzu benetan argia. Ebakuntzaren ostean. Ebakuntzaren ostean tumore guztia garbitzeko aukera izan zuten medikuek, eta hor hasi nintzen. Ja gauzak bestera batera ikusten, eta bizitzara itzultzeko desiatzen, egia esan. Berriro ere, 26 urte ez, baina 27-28 urteko gazte arrunt bat izateko desiatzen. Eta hor, bigarren aldiz jaio zinela esango zenuke? Bai, dudarik gabe. Dudarik gabe, baina hori urten poderioz konturatu naiz. Azkenean, berriro jaioa nintzen, izan zelako, heriotzatik oso gertu egon nintzelako. Bigarren jaiotze data da tatuatuta daukazu eta guzti. Bai, bai. Ze data da? Data eguna ez, de urtea. 84an jarraia jaio nintzen, nire lehenengo jaiotza. Bigarrengoa 2022an. Eta orain ez dut denborarik izan, medikoek ez dietelako uzten, sekulako ebakuntza izatetelako linfoma kentzeko, baina rekuperatzean, hirugarren data bat etorriko da, 2025.